Nazioarteko solasaldia hasiko dugu Faktorian, Usoa Otegi, Suedia, egunon. Egunon. Zer modu zaude? Osanda. Berorik balda zuenean? Hemenaz, 18 gradutan gaude, baina beroa badatorrela esaten digute. Astea bukarako. Zuei ere. Guri badatorkigu gaur bertan, bereziki eguerditik aurrera eta bihar ere beroa izango dela, bero bolada berri badatorrela iragarri du Euskalmetek, beraz, ikusi barko dugu nola moldatzen garen. Gorka Ugalde, Florentzia, egunon zuri ere bai? Egunon. Eta zuenean berorik balda? Pixka bat bai, baina erosoago dago orain, Erosoago, ez da izan dituzu bera handiagoak aurreko egunetan. Bai. Berlin, San Marin, ongi etorri zuri ere bai? Bai, egunon. Eta zuek zer? Eguraldiaz diozu? Bueno, gaur baindik epel, baina bai, biharko daude bero handiak iragarrita. Bai, Europa erdialdea bereziki hartuko du biharko eguraldi eta bero bolada horrek, horren zai izango gara, hemen bereziki Euskal Herritik ipar eta egora Frantziar estatuan eta Espainiar estatu erdialdean piztuta dauden sute horiekin zer gertatuko den ikusi behar dugu, baina zuekin beste gai batzuei buruz hitz egin nahi dugu. Hasteko, Isa, galdetu nahi dizut, ez duzu asteburu erraza izan Berlinen LGTBI arrotasunaren egunean izan den eraso horrek zirrara handia sortu duelako, herrialdea nola dago? Bai, lehenik eta behin, minez eta tristuraz bete du albisteak, eta batez ere, anistasunaren ideia ospatzuen duen jai bati erazoa izan da. Jihadismoarekin zerikusia duen persona bat zela hori esan izan da, ezta? Hildako bat, poliziak tirokatuta, beste persona bat ere atxeki dute, azken ordukoak zer diotez, jihadismoarekin lotu dute zuzenean eraso hori. Italian balda horrelako eztabaidarik, Okorka, zuk somatu duzu, politikoen artean, gizartean horrelako eztabaidaren bat badela? Bai, noski eztabaida badago, eta hemen Italian gainera gobernua erretorika honekin asko edukatzen du, ez da antimigrazio erretorikarekin. Beraz ez da bakarrik agian gizartea edo edabideak, baina gobernuak mezu hauek eta ideia hauek transmititzea interesa du. Eta bai, hemen ere eztabaida dago etorkini buruz. Bueno, ikusuko dugu erabaki hartzen diren, behintzat zer gertatzen den, baina egia da lurralde askotan eta batez ere migrazioaren inguruan sortu den eztabaidaren inguruan emai gainean jarri izan direla gogo eta berri horiek eta gaia lantzeko modua. Aldatu behar dugu gaiaz? Eta begiratu nahi dugu Estatu Batuak eta ekialde hurbila elkartzen dituen gai bati. Pasaden astean Donald Trump, Estatu Batuetako presidenteak argi berdea eman zion Saudi Arabiari urania aberastu dezan. Zehatz esan da, programa nuklear zibil baterako akordioa hori da bi lurraldeek sinatu zuten Imanol. Akordioak edo zein modutara ondorio sakonak izan ditzake, batetik arma nuklearrak ez gehitzeko tratatuari begira, eta bestetik ekialde hurbileko mapan indar korrelazioa aldatu litekelako, eta galdera ikurrak Irani eta Israeli ez ezik, orain Saudi Arabiari ere eragingo baitio, badute edo izango dute, etorkizunean bomba nuklearrak ere ikitzeko gaitasunik. Galdera potoloa da, Gorka, zer eragin izango du akordio honek zure ustez arma nuklearra ez ugaltzeko munduan indarren dagoen tratatuan? Oraingoz ekialde hurbileko orden politiko berria ez da oraindik guztiz konfiguratu, ez da, oraindik eskualdeko gerran gaude, eta beste faktore bat gehitu da panorama geopolitikoa astintzen duena. Beraz, akordioak helburuz energia zibila garatzeko da, baina ere Saudi Arabiari bidea eman dio urania aberasteko. Eta badakigu uranioa aberastuarekin bomba nuklearra garatu aldela, ezta? Beraz, Sauditarren auzi nuklearra ez da kontu berria, urteak daramatzate teknologia nuklearra lortu nahian, baina betidanek Estatu Batuek atea itxi diete, adibidez Obamaren garaian Arabiar Emireri Batuekin antzeko akordioa sinatu zen, baina gold standard edo urrezko standarra izeneko baldintzarekin, ezta?
Baldintza hau uranioa beren lurretan, kasu honetan Emiratuen Batuen lurretan, ezin zutela aberaztu ezarri zuen, baina orain Saudi Arabiak Estatu Batuek eman dio eskubidea uranioa aberazteko. Eta horrexegatik ere akordio hau ez da lehenago sinatu, Saudi Arabiak antzeko akordioa sinatu ahal izan zuen Obamaren garaian, baina urrezko estandar hori uranioa aberazteko murrizten duen estandar hori uko egin zion Irango mehatxu nuklear potentzialari aurre egiteko, ezta? Eta, orain, Estatu Batuek esan dudan bezala urrezko estandara hautsi dute, nire ustez bi arrazoiengatik, batetik Estatu Batuek Riyad Saudi Arabia bere orbitan mantendu nahi dute, Txinatik urrun, Saudi Arabia munduko ekonomiaren oinarrizkoa da, petrodolarren oinarria, eta bestetik, Washingtonek, Saudi Arabiak Israel onartzea edo normalizatzea nahi du, baina akordioan ez dago oraindik ezer idatzia hori buruz edo estipulatua. Izan ere zenbait analistek diote Trumpek agian alferri galdu duela uranioa berazteko eskaintza hau, Saudi Arabiak Israel onartuko denik ziurtatu gabe. Hori da galderetako bat, baldintza hori da, Estatu Batuek Saudi Arabiari jarri diotena, Israelekin harremanak normalizatzea, Israelek jada esan du, ez duela akordioa begi honez ikusten, eta gaur justu elkartzekoak dira Trump eta Netanyahu etxe zurian. Eta hor pixo handia izango dute harreman personalek ere, jakina da Donald Trumpek eta Mohammed bin Salmanek, alegia Arabiar Emirerrietako buruak edo printzeak badutela harreman personala, eta hor egon direla, deituko diegu Gorka opariak, ezta? Bin Salmanek Air Force One berri bat oparitu ziolako Trumpi adibidez, eta hor bada, nola baiteko harreman estu bat erakusten duten probak. Bai, gainera, kontu hauek normalizatu dira Trumpekin, ez bakarrik Saudi Arabia, baina baita ere Qatar, uste dut zenbait, pasaren urtean beste hegazkin bat eman ziotela Trumperi. Eta Trump eta Golkoko erresumen arteko harremanak edo Mohammed bin Salmanen arteko harremanak ez dira bakarrik merkataritzan edo ekonomian edo geopolitikan, baita ere Epstein kasuan ere biek Trump eta bin Salmanek adibidez dokumentu Epstein buruzko dokumentuetan agertzen dira. Beraz, interes asko daude jokoan, baita ez bakarrik Trump, baina Jared Kushner eta bere suia, ez da? Bere maztaren sanarra. Hori da, Kushner ere oso interes komertzial handiak ditu ez bakarrik golkoan, baina baita ere ekialde hurbilan, Israelen eta poliki baita Sirian. Beraz, interes asko daude, interes komertzial eta ekonomiko asko daude pilpilean. Eta gai zera bat aldatu behar dugu, isa gainera Alemanian zera esan handia sortu duen gai bati heltzeko, haurdunaldi subrogatua hitz egin behar dugu, zehatz esan da, haurdunaldi subrogatu batekin lortutako dimisioari buruz. Duela 10 egun, Jens Spahn, Alemaniako alderdi konservadorearen talde parlamentarioko buruak dimisio eman zuen, eta arrazoia, berak eta bere sanarrak haurdunaldi subrogatuaren bitartez haur bat ekarri dutela. Kontua da, Alemanian haurdunaldi subrogatuak debekatuta daudela, eta Spahn bera izan da behin baino gehiagotan subrogazioa legeztatzaren aurka gogoritz egin duen politikarietako bat. Eta Italian, Gorka? Italian ez dut uste Alemanian gertatu den kasua gertatuko denik, ze hemen Italian haurdunaldi subrogatua espetxe zigorra izan jaso dezake. Izan ere, parlamentuak 2024an delitu unibertsaltzat jo zuen haurdunaldi subrogatua. Eta espetxe zigorra eta izun ekonomikoak ezarri zituen.
beraz, italiar batek atxerrira joaten bada subrogazio bidez haur bat eukitzeko, adibidez Estatu Batuetara edo Greziara, pertsona horrek atxerrira, Italiara bueltan, espetxe zigorra jaso dezake. Aurdun gurasoa bera espetxean, guraso horrek espetxean amaitu dezake. Bai, espetxean amaitu dezake, edo, izun ekonomikoa, baina auzitegiaren arabera auzitegiak erabakiko du. Eta, Meloniren gobernuak neurri hau justifikatzen du emakumearen gorputzaren merkantilizazioaren aurka bezalako legea, eta berez sabelak alokaltzeko edo sabelen alokailua bezala den negozioa dela salatzen du. Hau da bere erretorika. Eta LGTB kolektiboak aldiz ez du emakumeen babesik ikusten neurri honetan, baizik eta homosexualen aurkako beste politika bat, ezin dugu ahaztu Italian sexu bereko pertsonen arteko ezkontza oraindik ez dagoela onartuta. Sexu bereko batasun zibilak badaude onartuak, baina batasun zibilak ezin dute aurrik adopzioan hartu, bikote gisa, bakarrik forma monoparental bezala. Beraz, haurdunaldi subrogatuaren eztabaida ez da bakarrik kontu horretari buruz, baina haratarik doa, ez da orokorragoa da homosexualen eskubidei buruz. Horrakaso pixua izango du Gorka, Vatikanoa Erroman egoteak, ez da? Vatikanoaren eta Italiaren arteko harreman estuak izango du eraginik baita ere haurdunaldi subrogatuaren eztabaida honetan? Bai, noski, Vatikanoak beti kontu sozial honietan, homosexuali buruz, emakumei buruz, abortoa, eta beti influentzia du eta esku konservadorea dela esan genuk ez da. Eta baita kontu honetan, Eliza Katolikoak, Meloniren gobernua laguntzen du, ez da, behintzat erretorikan, haurdunaldi subrogatuaren aurka, eta berriz ere, esan dudan bezala, homosexualen eskubidei buruzko kontua da orokorrean. Gorka honekin amaitzako? Orokorrean, Europar batasunean lege orokorrak edo batasun guztia heltzen diren legeak zailak dira, ze 27 edo 28 estatu kideak dira, eta oso zaila da kide guzti horiek batzea. Batez ere, ikusi dugu Suedian, Italian, Espainian edo Hungarian, Polonian lege desberdinak eta ikuspuntu desberdinak dituzte. Ez bakarrik haurdunaldi subrogatuari buruz, baina baita ere homosexualari buruz, abortuari buruz, trans kontuari buruz. Beraz, zaila ikusten dut horrelako lege batua ezartzea. Isa Marin, Uso Hautaegi, Gorka, Ugalde, Alemania, Suedia, Italia, eskarrik asko hiruroi, datozen asteetan gehiago hitz egingo dugu zuekin, ondo izan? Berdin, horrengo arte.